Zeren zer 404 edizio hau ez du akatsik izango, txiste egin dugu, bai, sarrera horretan, bai, manipulatu dugu pixkat ahotsa errore hori jartzeko, baino, espero dugu programa beste programa osoa errorerik ez izatea. 404 zenbakia, pixkat, azalduz zeri buruz dijoan txiste hau, edo anekdota hau erabiltzen da interneten, konkretuki HTTP transmisio protokoloan, webguneen transmisio protokoloan, esateko servidore bat ez duela topatu eskatzen ari diogun webgunea. Orain arte, normala zen, duela ja urte batzuk hau aldatu dela, baina ohikoa zen ikustea navegadoreak berak ematen zuen, edo zerbitzariak berak ematen zuen errorea, bakarrik jarriz 404 not found. Orain ja, pixkat aldatu da eta webguneak ez dutenez errore horiek jarri nahi edo azaldu nahi erabiltzailei, beste aurri batzuk pixkat zaindutagoak agertzen dira normalean, edo erabiltzailea horri nagusira bidaltzen zaio edo alako zerbait. Dena den, 404 zenbaki hori hor mantentzen da interneteko anekdota bezala, interneteko kulturan sortu den txiste edo anekdota bezala. Eta gira esan da, zeren zehar hau martxan jartzea Borja Arbosa, por cierto, arratsaldeon. Arratsaldeon, Iñigo. Kostatu zaigu programa hau martxan jartzea, esken finean, interneten topatzeko komunikabideetan ze gertatu den teknologiaren arloan azken 2 astetan, izan delako, infernu bat, errorea sortzeko infernua ere. Osa, lehenik eta beti bezala ja urteko sasoi hauetan, ez dago ezer, azaroan sartuta, nire dute betetzea atzu izan zena, baina horretaz aparte ez dago gehiago, atxo sortzian, por cierto. Eta horretaz aparte, en fin, enpresa guztiek daude oporretara begira, gabonetako oporretara begira, eta ez dute ezer berezirik egiten. Orduan komunikabideak argitaratzen dute tremenda mierda. Eta horretatik ezin dugu ezer hartu. 404 txantxa erabiltzen ez ditugu berriak aurkitzen, naiz eta, zuk esan desun bezala, komunikabideetan sartu eta agian 5, 6, 10 argitapen dauzkate egunero kontatzeko zer. Ezer. Nola funtzionatuko luke Google Maps Imperio Erromarran? Erromatarran, bai. Adibidez, hori izan da barregarrienen artean. Bi aspiradoren konparaketa, en fin, por favor, pizka mamilla daukan zerbait argitaratu, edo ez argitaratu. Atera dira zure aplikazioaren urrengo 10 egunerapenak eta behitu ze berri daukaten, spoiler, bakarrik tekniko diren aldaketak, eta ja. WhatsApp ez du funtzionatuko ostiraletik aurrera honako mugikor hauetan.
10 urte baino gehiago dituztenak. Eta apurtutak daudenak. Eta apurtutak daudenak. Es que, verdad, behin baino gehiagotan aipatzen dugu komunikabideen zera, egoera ez dagoela ondo, baina egia da, batetik dauzela ez dutenak argitaratzen, bueno, sin más, eta bestetik edozin gauza argitaratzen dutenak, teknologikoak direnak edo ez. En fin, mesedes. Ni nahiago dut ja une honetan, ni gogoratzen dut orain dela ez duk esango 10 edo 12 feedback naukan momentu hoietan, eta 3, 4, 5 desberdin neuzkan, pizka bat kartzeko berriak, eta hori erabiltzen duen, eta programa hasi baino lehen komentatu dut, eske ja Feedly erabiltzea, eske ematen di pizka bat beldurra. Se aurkituko dudanate horren atzean, 50 sarrera ezer ere ateratzeko garbi. Hau da, eski ja pizka saturatuta daukat burua, eta burua ez dena, baina azkenean nahiago dut izatea 3, 4 edo 0, ez bada ezer gertatu, bueno, 0, gogoratzen dut kampaina bat ez dakitze marka dela Malibu, ez dakizu gogoratzen duzun, irratian egin zuten kampaina bat, eta kampaina horretan Karibeen bezala bida hartzen bagenu ez genuen Malibu izango. Eta puntu batean esaten zuten, bueno, gaur kontatuko ditugu berriak. Eke da zer pasatu. Bueno, hemen arte gaurko berriak, bihar arte. Oso ondo. Horrela egin beharko dugu baita, ja, esateko, ez dagoela ezer kontatzeko. Baina, egia esan da, topatu ditugu gauzak, gainera gauza interesgarriak eta mamitsuak eta benetan, aldaketa interesgarriak izan direnak. Adibidez, gogoratuko duzue, bere garaian hor gatazkatxo bat egon zela un poco, pelea de niñatos, Sam Altman eta Elon Musken artean. Sam Altman nahi zuelako bere dimisio hau zorrarazi zuen gero atzera bota zuten, Elon Musk nahi zuen testu ingurua meserezen Elon Musk uste dut guztiok dakigun norden Sam Altman agian noen dibatzuk ez uste dut kontua zan Elon Musk nahi zuela OpenAI fundazio barra enpresa fundazio bezala jarraitza, eta Sam Altman esaten zuen dela OpenAIko presidentea esaten zuen hori ez zela posible urrengo momentutarako finantzazioa jasotzeko. Orduan hor gatazka izan zuten, Sam Altman esan zuen bera jungo zera, en fin, dimisioak egon ziren, eta azkenean Sam Altman hor geratu zen, eta esan zuen ziur OpenAI fundazio bezala jarraituko zuela. Total, gaur agertzen gara hemen estudio honetan, eta ikusten dugu komunikabideetan OpenAI egituraketa egin duela, bere enpresa, bere organizazio forma aldatzeko enpresa batean bihurtzeko. Batez ere diru irabazi asmoko erakunde bat. Hori da. Ez da bakarrik enpresa batean bihurtuko direla, baizik eta, bide mantenduko dituztera. Orain arte, fundazioa zena existitzen jarraituko du, OpenAI Foundation deituko da, eta bere irabazi gabeko kontuak egingo dituzte, eta aldi berean fundazioak izango ditu $130.000 partaidetza enpresa berrian deitzen dena OpenAI. Eta honekin
bihurtzen dute, hori, orain arte zen fundazio hori, bi zati daukan organizazio batean. Pizkat bankuekin egin zen... Bueno, bankoek ez, testuinguru gehiago jartzeko, enpresa nagusi guztiak dauzkate fundazio bat egiteko horrelako gauzak, gazteleraz deitzen dena responsabilidad social korporatiba. Bueno, batzuk egiten Microsoft dute... dauka, Apple dauka, McDonald's dauka... Batzuk egiten dute zuzenean enpresaekin, eta beste batzuk bai fundazio bat sortzen dutela. A ber, depende, ezagutzen ditudan guztiak uste dut direla fundazio baten bidez. Aurrezki kutxak hori egin zuten. Aurrezki kutxak berez, bai. Entre comillas, irabazirik gabeko erakundeak ziren, bai. Eta zatitu ziren bi entitate ezberdinetan, fundazioa eta bankua, eta bueno, Euskadiko kutxen kasuan bateratu ziren hiru kutxak, banku bakarra sortzeko, zera bai. Kutxabank. Bai. Hori izan leike eredu bat horrela ikusteko ze egin duten, no? Bai, baina nik esan dizudan bezala, azkenean enpresa guztiak edo gehiengoak, enpresa handiak esaten dizut, dauzkate hor zati bat edo fundazio moduko erakunde bat egiten dutela, noski diru irabasteko ez asmoarekin, eta bueno, horrelako proiektu sozialak ateratzen dituztenak aurrera. Eta bilatun, Facebook, Apple, Google, Microsoft edo esan dudan bezala, Ronald McDonald dauzkate. Ronald McDonald fundazio. Hori existitzen da, eta baita ere Inditex edo bestelako enpresak, baita ere Espainian horrelako gauzak egiten dituzte. Orduan, galdera zergatik bihurtu OpenAI momentura arte zuk esan duzun bezala hor zegoen gatazka, zeren beren estatutuetan OpenAI fundatu zituzten momentuetan esan zuten, hau, izango da diru irabazteko ez asmoko enpresa. Eta zergatik bihurtu da diru irabazteko asmoko enpresa batean? Haiek esaten dutenez eskenean da kapitala errazago bereganatzeko. Horrela kontzeptu labur batean. Diru gehiago sartzeko. Bai. Eta berarien proiektuak horrelakoekin garatzeko. Bai. Egia da ere OpenAI barruan orain arte interes batzuk zeudela, adibidez Microsoft zeukala $13 milioi baino gehiago inbertituta OpenAI 2019tik zen babesle, eta behin baino gehiagotan esan du birkapitalizazio hau beharrezkoa zela OpenAI aurrera eramateko. Eta ez bakarrik hori, urrengo pausua burtsara ateratzea izango da. Bai, claro. Eta gainera, baitaren mugimenduak egoten dira hor, bai, politikariekin eta gobernuekin, esaten diete kontrolatzeko edo zen motatako aktivitateak egiteko, pizkat hor jarri dute puntua. Hau da, azkenean... Kasu honetan, Kaliforniako eta Delawareko fiskaltza nagusiekin egon dira hor izketan, azkenean baitere hemen regulazioa dagoelako, eta Espainian gertatzen den bezala merkatu eta lehiaren batzorde nazionalekin, han ere, reguladorek onartu behar dute horrako aldaketak. Eta kuriosamente, por cierto, aldaketa hauen bitartean, OpenAIk bapatean sinatu du $38 milioi, $1.000 milioi, eske dira denak $1.000 milioi, es la hostia. Akordia sinatu du Amazon Web Serviceekin, urrengo 7 urteetan haien azpiegiturak eta haien zerbitzuak ere erabiltzeko. Hau da, diversifikazioa. Bai. Egin duten lehenengo kontua izan da, Microsoft eskerrik asko zuen zerbitzuengatik, orain Amazonekin goaz. Ez da horrela zehazki, baina azkenean bi proveedori izango dituzte
azpiegitura kontu hoietarako, ez? Bai, hor dago gakoa, zuk esan duzun bezala, lehiaren gakoa, zergatik OpenAI enpresa bat bihurtu behar zen. Lehiaren gakoan, momentu honetan, Microsoft beren babesle nagusia zenean, esan algenuen, jabetza, baina jabetzaren parte nagusi bat OpenAI zegoela Microsoften eskuetan. Eta momentu honetan, ateratzen bada, merkatura eta burtsara, eta lehian egoten bada, baina enpresa independiente bat izanez, erosiko du erosten duenak, hori egia da. Baina azkenean horrelako enpresa gigante hoietak ja ez dira juguete bat beste enpresa gigante batzuen eskuz. Eta Microsoften bezala aipatu dezakegu Google edo Facebook edo, bueno, nahi desunak baita ere beraiek bere adimen artifizialerako motorrak eta sistemak atera dituztela, baina Microsoften kasuan eske bere ganatu du. Claro. Orduan ja, momentu bat, 2019tik aurrera, momentu bat, gure burmuinan ja azkenean geratu zen, OpenAI, ChatGPT eta horren azpiegitura guztiak, zirela Microsoftekin bateratu egin zen marka bat. Ez guztiz, baina bai pizka bat. Hor dago azkenean mugimendu honen kontua, ez? Egia da baita beste merkatu honetan beste aktorerik olako potentziarekin ez dagoela, azken asteetan, hilabetetan dirudienez Grok pizka bat irabazi duela, alde batetik bideo sortzeko karakteristika berria aurkeztu dutelako, nahiko potentea eta nahiko, en fin, arraroa. Hau da, argazkiak mugimenduan jartzeko musika, baitare adimen artifizialekin sortutako musika batekin, ni erabilera honak horretarako ez ditut ikusi orain arte, orduan, eta bideo nahiko ikusi ditut horietako, en fin, beste partetik ere Grok dago hor esan, Elon Musk esan du, gure Wikipediaren bertsio alternatiboa egingo dugu, en fin. Bai, pasuz pauso aurrera pausoak ematen dituzte guztiak, eta momentu batean lasterketa horretan atzeran ez geratzeko horrelako mugimenduak beharrezkoak dira. Bai. Eta beste kontu batzuetara begira, berpaso pixkat egiteko eta azken programetan komentatu duguna pixkat jarraitzeko, subatal berri bat ireki behar dugu, berria ez da betikoa, baino, bai, programa honetan ez dugunez orain arte izan, irekiko dugu. Europar Batasunaren berria. Sarean zehar. Esan bezala, Europar Batasunaren berri honetan berreskuratuko dugu bere garaian komentatutako kontu bat dela Chat Control 2.0. Danimarkak bere momentuan indartu, aurrera eraman nahi zuen proiektu bat, eta bertan behera utzi duena. Chat Control 2.0 hau Telegram eta WhatsApp bezalako enpresek beren aplikazioen erabiltzailek bidaltzen dituzten mezuak monitorizatzera behartu nahi zituen. Azkenean Danimarkak esan du ez duelako laguntzarik aurkituz dut, pasaden programan ere aipatu genula gai hauei buruz, batzorde bat zegoela programa batuta Europako Parlamentuan, ez badut gaizki gogoratzen, eta horren barruan, Danimarkaren proposamena ez da aurrera joan. Batez ere, Alemania izan da indartzuen artean esan duena ez daukala zera sustentorik, eta Danimarkako justizia ministroak esan du erregistratzeko agindua ez dela Europar Batasuneko presidentetzaren konpromiso proposamenen berrien parte izango, eta erraldoi teknologikoentzat
beharrezkoa izaten jarraituko du haurren sexu abusurako materiala bilatzeak. Nahiko palabra gruesas, baita. Bai. Europar Batasuneko egoera kasu honetan izaten da nahiko urte daramatzatela mesularitza zifratuko zerbitzuak gainbegiratzen eta eduki horren sarbidea beharrezkoa den zenbait delitu ekiditeko edo ez, gogoratu behar dugu ere aplikazio guztiak horrelako modelotan funtzionatzen dutela, azken finean pertsona batetik bestera bidaltzen diren mezuak normalean asterisko, baina normalean zifratutak daude, hor erdian dagoen inor bere edukia ez ikusteko batez ere WhatsAppen, Telegramen aukeraz eta Signal, adibidez, betidanik lehenengo momentutik. Eta hor daukagu, berriz ere, agian ez gu komentatzeko, baina hor jarraitzen du Europan zehar eztabaida pribautasunaren eta delitu batzuk ekiditearen artekoa ez. Bai. Eta hor egongo da edo, mantenduko dugu eztabaida. Zeren azkenean, dakigun egoera izan dugu Telegram, WhatsApp edo Signal moduko aplikazioak agertu baino lehen. Izan genuen telefonoekin edo mesularitza orokorrarekin. Hau da, mesularitzaren sekretua babestuta dago, eta babestuta dago konstituzioan, adibidez. Hau da, eskubide konstituzional eta giza eskubide, nuke esango giza eskubidea, baina hortik doa. Hau da, komunikabideen sekretua babestu behar da. Baina hori beste eskubideak bezala limite bat dauka. Eta betidanik limite hori izan da, epai batek investigatzen edo ikertzen ari bada aktivitate deliktibo edo terrorismo edo horrelako delituak direla nahiko larriak eta hor babestu behar da pertsona gutxi baino pertsona askoren eskubideak eta gainera depende zen pertsona, kasu honetan esaten dira direla nerabeak edo aurrak beitu non murgiltzen garen, hor jarri behar dela sistema bat non telefonoa pintxatu, horrelako hitzak erabiltzen ziren, telefonoa edo komunikazioak telefonoz pintxatu ahal diren sistema bat. Eta hori existitzen da. Orduan, egin alba da zure mesularitza arruntarekin, gutun batekin edo dei telefoniko batekin, esango genuke zergatik izan beharko luke desberdina mesularitza sistemekin interneten bidez. Eta hori bakarri da posible sistema hori montatzen du eta azpiegitura telefonika edo postalak ematen dituzten hornitzaileak sistema hori posible egiten dutelako. Hau da, zuk ezingo zenuke dei telefoniko bat pintxatu telefonika edo bestelako hornitzaileek hori egiteko aukera ez bazituzten mango. Gaur egun jagia esan da, duela urte asko moduak eta bideak zeuden zentral telefonikoen sistema pizkat zoratzeko eta beste batzuen deiak entzuteko eta gauza erraroak, baina da ez zela ohikoena eta ez zela normalean deiak entzutea egin da Espainian modu legaletan bilarejo aparte. Baina esan behar dugu lehenengo pausua hori egiteko, hori teknikoki posiblea egitea da. Hau da, teknikoki ez bada posible egin, bostasola ze epaitegitik ematen dituzten agintea ezin dela egin. Eta hori ja ikusi genuen Telegramekin adibidez, eta nondik agertu zen agintea, auzitegi nazionaletik edo... Ezen pedarazi izan bera? Bai, auzitegi nazionala. Bai,
uste dut bai. Baina, bueno, berdin da. Gauza da, epai batek esaten badu, moztu dezagun komunikazioak, edo ikusi dezagun ze komunikazioak eman diren pertsona honen eta pertsona honen artean, dagoelako, irudia, oraindik ikertzen ari da, baina irudia dago, pertsona hauek eginten ari direla ariketa edo aktivitate deliktiboak, hori telefonoarekin egin daiteke. Hori beste komunikazioekin, postal edo telegrafikoekin egin daiteke. Baina ezin bada, ez bada teknikoki posible egitea, eske ez dugu inoiz lortuko jartzea neurri berean, bakarrik, neurri berean jartzea komunikazio guztiak. Parentesia, por cierto, es que distraitu egin naiz, bilatzen, zeren epaia zen Santiago de Pedraz, dela Auzitegi Nazionalkoa, efectivamente, alias Pelazo, o sea, ez dut ulertzen zergatik daukan tipo hau 67 urte, o sea, 67, eta dau un pelazo como si tuviese 40, o sea, es flipatzen da momentu honetan, o sea, nire aitarekin konparatuz dela justo urte berdinekoa, pero vamos, o sea, tipo hau ze hartzen du bueno. Goizetan kolageno genetika edo zientzia genetika edo zientzia, en fin, azken finean komentatzen duzunaren arira, eztabaida uste dut juridiko oso fina dagoela hor, bueno, juridiko baino politiko oso fina, hau da, ze momentuan pasatu nahi dugun, orain arte pentsatzen genitun, edo planteatzen ziren eskubide basikoak beste gauza batzuk babesteko, eta hor, da, precisamente, nondik doan Europa mailan eztabaida oiek berriz ikusiko ditugunak, ze azkenean Danimarka eta beste herrialde batzuk horren alde, kontrol gehiagoren alde daude, eta saiatuko dute burrengo batean, ere, proposamen hau berriz egite. Ni azpimarratu nahi nuena da, nolabait esan da, hipokresia soziala, zen alde batetik guztiok ja bereganatuta daukagu gure telefonoa autoritateak edo poliziak pintsatu alduela, beti epai batek hori onartzen badu, baina bueno, hori existitzen da, eta idatzita dago, ez dakit zenbat urte dauzka gure lege sisteman, baina esaten badugu gure mesularitza zerbitzuak enkriptazio sistema apurtzeko atzerako ateak dauzkatela, bakarrik sistema horiek eta epai baten mailan jarri aldirenak, hau da, horrelako kontrolekin, baina ja, ateratzen badugu topiko hori, hau da, atzerako atea eta enkriptazio sistemaren apurtzeko ja, buruan jartzen ditugu eskuak. Ja, uste dut ez dela inbesterako, hau da, alde batetik, Danimarkako plantean berez ez da hori, da plataformak berak kontrol proaktibo gehiago izatea, eta bestetik, atzerako atea eta sarbide judiziala ez da kontzeptu berdina. Hau da, atzerako atea sistema teknikoa bat da, edo kontrol judiziala ondorioa. Ez, hau da, atzerako ate bat normalean beti irekita dago behar denerako. Zan nahi dut, alde batetik doa... Telegramen kasuan ikusi genuen ez ez. Bueno, Telegramen kasuan, horregatik ere asteriskoa jarri dut, Telegramen kasuan mezuak normalean ez doazte enkriptatuta. Chat pribatu bat egin behar duzu, enkriptazio hori erabiltzeko deiak bai, baina mezuak ez. Baina horretaz aparte, kontu azkenean ez da, niretzat, ez da ate bat beti irekita egotea behar duenak erabiltzeko, baizik eta ate bat izatea bakarrik epaitegi batek agintzen duenerako, eta
hori ja gure konstituzioan eta gure legeetan dagoenarekin badago printzipioz. Danimarkak nahi duena uste dut dela beste ereduaren parekoa, hau da beti hor ate bat irekita egotea administrazioak nahi duenean begiratzeko eta indiziorekin edo ez administrazioak esaten dudanean izan daike bai gobernu batek, bai poliziak baino indiziorekin edo ez hor begiratzea, aber ze gertatzen ari den eta hori bai dela nahiko arriskutsua nirekin bat egongo zara. Bai. Neurri puntoietara heltzen bagara. Eta hor dago eztabaida hauetan izaten ari duten une oroko, eztabaida, valga la redundancia. Eta politikan jarraituz, azken finean, arauak egiten direnean politikaz ere hitz egiten dugu. Politika gure munduan dago. Horrela da. Guztia fisika da, guztia matematika da, guztia politika da. Eta kasu honetan, Gazteria eta Urtzaro ministerioak adingabeen gehiagizko esposizioari aurre egin nahi dio sare sozialetan eta horregatik lege arau bat, planteatzen ari du momentuz, ez dago ezer konkretuki, baina eztabaida hau ireki dute Xarentin delakoa arautzeko eta galdetuko duzu zer da Xarentin? Ingelesezko hitz bat. Un palabro de cojones. Sare sozialetan semela alabi buruzko argazkiak, bideoak eta informazioa partekatzea da kontu hau. Beren gurasoengan. Batez ere Xarentin de share. Partekatu eta parentin gurasoarena egin. Parentin, gurasoarena egin. Esan behar dugu pixkat testu ingurua jartzeko Espainian gaur egun ez dagoela araudirik arlo honetan, baino badira lege aplikagarriak ohoreko familia intimitaterako eta norberaren iduriko eskubidearen babesiari buruzkoa adibidez, dela 1982koa eta adingabeen babes juridikoari buruzkoa 1986koa. Hau da, hau guztia berez ez da berria eta ez dakit gaur egungo araudiekin posible den kontu batzuk ikertzea edo adingabeek babestea. Uste dut baita ere dela ministerioaren helburua, pixkat agente guztiekin eztabaidatzea gaur egungo legeekin nahikoa den edo zerbait gehiago behar dugun, ez? Eta lege bat aipatu ez duzuna Inigo datuaren babesarako lege organikoa 2018koa eta hor jartzen da gaur egun nerabek legez almena dutela 14 urtetik aurrera beren kontsentimendua edo beren onarpena emoteko beren datuak interneten. Datu interneten 14 urtera heldu arte izango dira bere gurasoak izango dutenak hor aukera edo konsentimendua erabakia hartuko dutenak. Eta hor dago gakoa. Azkenean Xarentin deitzen den kontzeptua ez du izan nahi duela umeak edo nerabeak bere irudia hor interneten bidez komunikatu nahi duena, baizik eta hor protagonistak direla beren gurasoak. Horrela da. Gainera, badirudi, bide ezberdinetatik doala kontua honen eztabaida politikoa alde batetik dagoela hau da, zelan babesten ditugu gehiago nerabeak eta adingabekoak, eta bestetik baita ere babesteko helburuarekin, baino beste bide batean komentatu genuen pasaden programetan proposamenak daudela gutxienezko adina, sare sozialen gutxienezko adina igotzeko 16 urtetara arte. Orduan, claro, hor 16 urtetara arte nerabeek ezin dute printzipioz sare sozialetan egon
baina 14 urtetik aurrera bere maimena eman dute, hor, en fin, franja gris horretan ere murgildu beharko dira. Bueno, azken finean, baita ere, hau beste kontu gehiago dauzka, ez bakarrik nerabearen edo adingabearen irudia partekatzea, baizik eta adibidez, bideo komertzialetan iragarkietan bere irudia erabiltzea, ez telebista edo erratiko, telebistako batez ere iragarkietan, baizik eta sare sozialetan egiten diren iragarki hoiek, ez daudela berezik erregulatuak, ez dakigu ze dagoen oratzean, eta normalean bere gurasoak akordioren bat egiten duten marka batekin, adingabearen irudia erabiliz, baino adingabeak berak ez du hor paperik, ez dau kontraturik normalean, porque esto se hace a la buena de Dios. Hau da, telebistarako iragarki bat grabatzen denean adingabe batekin lan kontratu bat egiten da. Kasu hauetan, ez da regimen berezi batean, gurasoen zera baimenarekin, araudi bereziekin. Baina YouTube eta Twitcheko aur kanal bat eraikitzeko, hau da, montatzeko, hori beste gauza bat da. Claro, orduan, horretan ere, baita ere ministerioak ikertu nahi du, ze gertatzen ari den. Komentatu dezakegu ere, honen buruan Euskal Herriko Unibertsitateko ikertzaileek 2021 batean argitaratutako ikerketa batean, se jarri duzu hemen Instamadres. Instamatxu, esan dezakegu euskaraz, ez? Instamatxu hoien edo instaitatxu hoien kontuak begiratuz, ondoreztatu zuten aztertutako post edo publikazioen artean 145 baino pixkat gehiago adingabeak agertzen zirela, eta argitarapen hoiek ez dutela baino 141 like gehiago jasotzen. Orduan, hor dago ere adingabearen agerpena, baita ere beste adingabeak erakartzen dituela erakusten denarengan, irudia memorian daukat jokuen, gabonak hor dauzkagula baita, jostailuen kasua, azken finean ez da berdina, heldu batek erakustea jostailu bat, aur bat baino, orduan horretan dago ere kontua. Esan behar da, aur kanalen eduki, kasu askotan, eduki asko direla, zenbat opari edo zenbat jostailu ireki eta frogatu, unboxinga eta horrelako gauza guztiak, noski direla iragarki eskutuak. Zergatik, kasu askotan juguete edo jostailu horiek etorri direlako babes edo moduko akordio batekin. Doainik. Hor, kasu honetan Gazteria eta Haurtzaron Ministerioak ireki duen eztabaida, ikusiko dugula, hurrengo hilabetetan lege proposamen batean bihurtuko dela ziurrenik, baino egia da momentuz neurri konkretuak ez daudela, pixkat hor galdetzen daudelako. Eta adingabeen babesarekin jarraituz edo iaia bukatuz berrien atalau, aipatu behar dugu Italian egingo den, martxan jarriko den neurri bat, azaroaren 12tik aurrera, webgune pornografikoetan sistema bat izan beharko dutela, adingabeak eduentzako edukietara sarez daitezen. Sistema hobeago bat, eta ez bakarrik kasilla bat sakatu, non esaten duzu 18 urte baino gehiago dauzkazula. Claro, kasu honetan Italiako gobernuak egin du 45 webguneko zerrenda bat, Italiatik
eraikitzen diren momentuan, konprobazio hori egin beharko dutenak, konkretuki, adinez nagusia, erabiltzaileak adinez nagusiak direla egiaztatu beharko dute, arriskuari egokitutako segurtasun maila bermatuz, eta xede horretako bildutako datu pertsonaren minimizazioa betez. Kasu honetan horrela adierazi du Italiako telekomunikazioen agintaritza arautzaileak. Dela pixka gutxi gara bera, kartera digital beta hori jarri zen hildotik, baino kasu honetan derrigorrezkoa azaroaren 12 aurrera. Komentatu genuen baita ere, Europako araudia jarraituz, Europako mailan ere neurri bat dago deitzen dena EIDAS, eta EIDAS barruan dago hor hau nola egin behar den sistema, egiten bada nola egin behar den webuneak behar dituzten datuak, kasu honetan behar dute adingabekoa edo ez den datu hori jasotzeko. Hau aipatu dugunean galdera bat egin du, zer gertatu zen Espainian sistema horiekin, kartera digital beta eta hori guztia, non bukatu zen, edo jarraitzen dute garatzen, oraindik ez dago eginda, froga bat egin zen, bale, ni berria bat aurkitu dut, pasaden hilabetekoa dagoela botaketa kongresuan. Orduan, eztabaidan daude oraindik kongresuan ateratzeko lege hau. Baina agian pare bat hilabete pasata kontatuko dugu baita ere Espainian indarrean sartzen dutela horrelako sistema. A todo esto, Wikipedian begiratu dut kartera digital beta eta zelan dokumentatu duten, eta esan behar dizuet horri nagusia, hau da, Wikipedian izan dezakezu horri nagusia, eta redirekzioak, kontzeptu berdina definitzeko esan, nola deitzen dio Wikipedia. Kartera digital beta da redirekzioa, eta horri nagusia deitzen da, por supuesto, pasaporte. Ole! Adingabekoen neurrira, eske de verdad, batutan jendeak ez du oso ondo pentsatzen, orokorrean ez du oso ondo pentsatzen. Eta guztia kontatuta, formatu laburrean beste 3 berri dauzkagu, ohikoa den bezala, berri azkarran. Berri azkarrak, sarean zehar. Berri azkarran atalan, berri azkarretan edukiak. Bai, lehenengo edukia YouTubek telebistetan bizitaratzea optimizatzeko hobekuntzak iragarri ditu. 50 megabaitera arteko miniaturak igotzeko aukera emango du, 4K irudiak erakusteko eta bideo fitxategien gehieneko tamaina handituko du kalitate handiagoko edukia igotzeko. Adimen artifiziala, noski ez, erabiliko du bideo zaharrak edo bereizmen txikikoak automatikoki HD-ra igotzeko, baina jatorrizko kalitateari eutsi ahal izango zaio. Horrez gain, aurretiazko ikuspegi murgiltzaileak, arakatutako kanaleko bideoak eta bideoetan QR kodeak lehenesten dituen bilaketa diseinu berri bat ere erantziko du, mugikorretik erosketak egitea errazteko. Faltan botatzen baduzue, hori, 2010, 2011 egiten ziren bideo zoragarri horiek ziurrenik ez. Zela YouTubeko aro hori oberena, orain ikusi ahalko dituzue, ez badu dituzte ezabatu, ikusi ahalko dituzue definizioaren definizioan. Politikari buruz hitz egiten, beste protagonista bat daukagu urrengo berrian, bera betikoa esan du, baino izan da gauza berri baten erantzuna. Kasu honetan kriptiko jarri dudan, gauza berri baten erantzuna. Protagonista politikoa, itxoen, momentu bat. A ver. Protagonista politikoa dela ministra bat esan behar zuena. Hau da, berri honen erantzuna previsiblea da. Hori esan nahi. Baina berria bera, bai dela berria, orain arte enpresa hau ez duelako horrelakorik egin Espainian.
Madre mía, ze txiri buelta egin duzu Bai. berri hau aurkesteko. Bai, oso, venga. Amazon kaleratze kolektiboa hasiko du Espainian eta Madrid eta Bartzelonan dituen bulegoetako 1.200 langileri eragingo die 14.000 lanpostu korporatiboko murrizketa orokorraren barruan. Neurriak ez die eragiten logistika zentroei, enpresako 28.000 langile baititu bertan, 1,5 milioi langile ditu mundu osoan, 350 administrazio egin zituenetan, eta konpainiak aurrera egin du automatizazio estrategian lanpostu asko robotekin ordezkatuz. Erabakiak kritikak eragin dizkio, Iñigorena lehena, bereziki politikari bat, Yolanda Díaz, ministroa, murrizketak salatu baitzituen naiz eta Amazonek, moskin errekorrak izan, 2024ko hirugarren hiruhilekoan, 21.000 milioi dolarrera iritsi baitzen, aurreko urtean baino 128 gehiago. Gaur 1.000 milioiak zenbatzen ditugu como si no fuese nada. En fin, es que Yolanda Díazekin bat nago, pues bai, hau queda feo, orokorrean queda feo, batez ere kontatu ditugun lanpostuen artean, 14.000 teorikoki Espainian, ez dira zuzenak, ez dira asko. Hau da, repartoko eta biltegiko eta barreko jende askok, ia guztiak, ez daude Amazonen enpresa batean, baizik eta subkontrata batzutan. Orduan, bueno, pues muy feo Amazon, baina beti bezala. Eta ez bazenuten ChatGPT nahi, bakatillo bat gehiago. Bai, ChatGPT Go partikularentzako hileko arpidetza plan berria da. ChatGPTera sartzeko aukera ematen duena, eta bere doako modalitatearen eta plus, 23 euroko prezioa duen plusaren artean dago. Prezioa, zein da? 10 euro. Bueno, 9,89 euroko kostua izango du, hilero. Eta plan ekonomiko honek doako modalitatearen abantaila berak eskatzen ditu, baina GPT-5 modelorako sarbidea zabaltzen du, baita irudiak sortzeko, hoiekin lan egiteko fitxategiak kargatzeko, eta datuen analisi aurreratua egiteko ere. Hau da, funtzio ezagurenak betetzen ditu, OpenAI adierazten duen bezala. ChatGPT Go herrialde eta eskualde jakin batzuetan bakarrik dago eskuragarri, Espainia barne izan da. Jakin beharko genuke zeintzuk diren berez aldeak, hau da, ze egiten duen ChatGPT Go hau, ze ez duen egiten, besteak egiten duena, premium. Dakigu, ez digute esan, así que hor usten dugu, zalantza. Jakin nahi baduzu gehiago, ziur nago beren web orrialdean esplikatuko dutela dena, baina berri askar batean ja kontatzeko. Jartzen dute hemen what's included ez dakizer, baina ez dute... Uste dut bideoak egiteko aukera ez dauka, oda ez dutuzu bideoak sortzeko aukera izango, zein zen erabiltzen zuten Sora edo ez dakizein. Bueno, aukera aurreratuenak, baina ez dakit zeintzuk dira oso konkretu. Bueno. Sarean zehar Creative Commons aitortu ez komertziala 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Gurekin harremanetan jarri nahi baduzu email bidez egin dezakezu. Infoa bildua sareanzehar.eus elbidean. Entzun gure programak irubebikoitza.sareanzehar.eus webgunean, baita iVoox, Spotify eta Apple Podcast plataformetan ere. Eta neino sarean zehar 404 hau akatsik gabe bukatu duena, baina egia esan da, ni gauza bat faltan bota dut, Borja. Zer? Titulola. Bueno. Baina, peizkat programa hau ere izan da titulolo
oso handia, bilatu behar izan dugulako interneten inork kontatu ez dituen gauzak gu kontatzeko, edo nabarmenak izan ez direnak. Dakizu irudioi non goiara batekin zure edalontzi, kristalesko edalontzi baten fondoan zaude jogur bate bai, osea, jaten eta klik, horrelako zerbait egin du gaur berriak ateratzeko. Taka y a comer. Borja, urrengo programa arte. Urrengo programa ze kontatuko dugu, Iñigo, Black Friday berriro. Datak ikusita gure egutegian. Ez dakit kontatu nizun zure, kontua da, pasaden egunean, ferreteria kate oso handi batera, horrela triangeluarena jun nintzen, eta ja, atean zeukaten Black Friday. Vamos a ver. O sea, se da. Friday da egun bat mesedez eta favores. Hori. Txarragoa da azkenean, ez dakit Davidez, Navidad eta gaude azaroan. Ja, claro, ja gabonetan gaude, ia. Zara gabonetako espiritu hamburgildu? Ez duzu Mariah Carey abeslariaren zera, bideo berria ikusi? All I want for Christmas is Christmas. Perfect. Thank you very much, Mr. Borja. Eskerrik asko eta entzule guztioi urrengo programar arte. Eskerrik asko baita Mikel Carmonari berrikuspen teknikoan dagoena eta erratietan dauden teknikari eta produkzio taldei gure programaren emisioa posible egiteagatik. 2 aste barru, sarean zehar gehiago eta teknologia gehiago, leku honetan, bai podcastan, bai irratian. Agur!